Eguerdion kafetaguneko lagunak. Zer moduz, ongi etorriak izan zaitezte kafetaguneak antolatzen dituen zuzeneko hitzaldietara. Eneko nauzue, kafetaguneko langilea eta hurrengo ordu erdia elkarrekin igaroko dugu. Hain zuzen ere, Chat GPT dalako aplikazioaren inguruan berbetan. Gure erronka betetzear gauden honetan, eskerrik beroenak eman nahi dizkizuegu, gaur gurekin zaudeten partaide hartzaile guztiei. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Gogoratu, kafetaguneak azken aldian ekintza berri asko eta asko antolatzen ari dituela, eta horien artean gaurko zuzeneko hitzaldiak. Ta gaurko gaia, bor adibidez, pantailan jarri dizkizuedan argazkietan ikus dezakezuen moduan chatbot, olako robot bat erortek ikusten duzue, AI, inteligentzia artifizial, olako gailu eta tramankulu asko dauzkazue. Izan ere gaur, algoritmo, chatbot, inteligentzia artifizial eta kontzeptu horien atzean dagoen Chat GPT-ren inguruan hitz egingo dugu. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte, kafetaguneak antolatzen dituen zuzeneko hitzaldietara. Eta gogoratu, hitzaldi asko eta asko orain arte eskaini ditugula eta galdu badituzue, geure kanalean, YouTubeko kanalean, kafetaguneatik kanalean, ikusgai eta entzungai dauzkazuela. Beraz, aukerarik ez galdu. Gaurkoagaz hasteko, zer da Chat GPT? Gaur gure artean, Chat GPT. Mugikorrean izan dezakezuen aplikazioa. Nahiko erabilterreza, erabilgarria eta aurrerantzean jarriko dizkizuetan adibidetan argi ikusiko duzue. Azken finean Chat GPT adimen artifizialeko chatbot dalakoa da. OpenAIk sortu du eta azken finean zein da honen helburua edo honen funtzionamendua geuk gailuarekin, hau da, geuk chatbot bategaz, elkarrizketak zuzenean izatea. Hau da, guk gailu edo tramankulu horregaz elkarrizketak izango ditugu, gauzak egiteko eskatuko diogu eta tramankuluak chatbot dalakorrek erantzun bat emango digu. Hau da, guk eskatu eta berak erantzun. Hori da gehien bat gaurko gaiaren mamia nagusia. Azken finean, GPT sisteman oinarritutako chatbota. Gu ezagutu, hau da, erabiltzaileak ezagutu eta gurekin elkarrizketak mantentzeko sortu duten adimen artifizialeko gailua baino ez da. Hala ere, geroagonik adibide batzuk jarriko dizkizuet argiago ikus dezazuen. Hala ere, gogoratu, hasi baino lehen adimen artifiziala izan ere, aplikazio honen atzean adimen artifiziala gordetzen bai da. Eta azken finean pizkat gogorazteko zer da adimen artifiziala? Makina batek, hau da, tramankulu batek, gailu batek, gizakien gaitasun berberak erakusteko ahalmena. Hau da, nik adibidez, zuekaz edo nire lagun bategaz hitz egiten egon naiteke. Baina adimen artifizialari esker guk lagun bategaz edo gizaki bategaz hitz egin beharrean geure telefonoagaz, geure mugikorragaz hitz egingo dugu zuzenean. Hori baino ez da. Eta chat sistema zergatik? Ba, imaginatu, WhatsAppa erabiliz zeuen lagunagaz hitz egingo duzue. Bazken finean, hauze zer izango da geuk tramankulu bategaz erabiltzeko dugun olako chat sistema bat.
Horregatik, chat sistema edo chatbot dalakoa. Beraz, zer deritxo chatbot? Adimen artifizialean, orain aipatu dugun adimen artifizialean oinarritutako software edo programa, hau da, denbora errealean, zuzenean, geuk gai horregaz, elkarrizketak edukiko ditugu. Gogoratu, imaginatzen dutxue batzuetan igual bankuetxea deitu, edo ez dakit nora deitu eta pertsona batek telefonoa hartu beharrean olako robot batek telefonoa hartzen digula, bazken finean banku, aseguru, bidaia, jatetzeko webguneak zer erabiltzen dute? Olako bezeroentzako arreta sistema, eta bezeroentzako arreta sistema hau pertsona bat izan beharran zer da? Chatbot dalakoa. Azken finean, beraz, askotan telefonoz ditzen duzunean, nork hartzen dau telefonoa? Chatbot batek. Gaur ikusiko dugun aplikazioa, hau da ChatGPT, doainikoa da, hau da, musutuk. Hala ere, gogoratu, ordainpeko bertsioa ere daukala, ChatGPT Plus dalakoa. Hala ere, hasteko eta olako frogaren bat egiteko momentuz, nahikoa duzue doainiko aplikazioaz. Negunere mugikorrean doainiko aplikazioa erabildut, eta hasteko eta ideia bat hartzeko soberan daukazue. Eta zein izango da mamia? Eskatu edo galdetu, berak erantzun eta egin. Elkarrizketak egiteko trebatua baitago aplikazio hau. Hala ere, hasi baino lehen eta askotan egiten duen moduan, iraganera itzuli bat egingo dugu, hau da, DeLoreana hartu eta iraganera itzulia egingo dugu. Izan ere, eta askori ezaguna izango zaizue, gogoratzen duzue Terminator film bilduma, bazken finean, 1984 urtean hasi zen olako adimen artifiziala pelikuletan sartzen. Izan ere, garai hartan eta pelikula horretan, 84 urtean, Skynet dalako tramankulua zegoen hor. Eta gauza da, tramankulu honek, hau da, makina honek, Estatu Batuetako armategi militarra zeukala menperatuta. Eta gauza da, berak, gizakien kontrolik gabe Estatu Batuetako armategi guztia kontrolatu egiten zauela. Beraz, inteligentzia artifizial dalako hau da, makinen zera hauia, gogorat pelikula askotan sartzea zen orain dela urte asko eta asko. Beraz hor, Skynet eta Terminator film bilduma nahi zuzen ere. Eta ChatGPT-rekin hasiko gara. Hortxe duzu erako titulua eta baita ere bere logotipoa. Hala ere, geroago, zeuen mugikorretan nola jarri azalduko dizuet. Hala ere, hortxe duzue logoa. Zelan funtzionatzen da olako ChatGPT dalako aplikazio hau da, adimen artifizialan oinarrituz, galderak egingo dizkiogu, bera, galdera horiek ulertu jaso egingo ditu eta ondoren guri denbora errealean, zuzenean erantzuna eskainiko digu. Hori baino ez. Galdetu, makinak ulertu eta geuri makinak erantzuna eskainiko digu. Beraz, hor adibide bat jarri dizuet. Hau da, imaginatu aplikazioa zabaltzen duzuela. Hau egitea nahi dut, hauze idaztea nahi dut. Hau da, geuk aplikazioari argibide bat edo prompt dalako bat eskainiko diogu. Hau da, prompt dalako hori zer da argibide edo mezua. Adibidez hor adibidean gazteleraz jarri dut, zein izango litzateke prompt edo argibidea. Hazme una carta de presentación, geuk hori galdetu, prompt hori jarri,
makinak ulertu eta olako eskutitza sortuko digu, hori baino ez. Hala ere gogoratu, geroago ikusiko dugun moduan. Aplikazioa erabiltzeko nahitaezkoa izango da erregistroa betetzea, telefono zenbakia bebai nahitaezkoa izango da, hizkuntza desberdinetan erabilgarria, hala ere geuk argibideak, galderak edo prompt dalakoiek gazteleraz eskainiko dizkiogu. Hala ere gero, prozesu guzti hau gero banan jarriko dizuet. Zer egin dezakegu aplikazio honegaz? Nik telefonoan ChatGPT jarri dut, baina zer egin dezaket guzti honegaz? Edo aplikazio honek niri zelan lagun diezadake? Nik adibide batzuk jarri dizkizuet. Tekstua sortu. Hau da, ChatGPTek testu koherente eta naturalak sortzeko gai da, adibidez, imaginatu, idatzi itsasoari buruzko poema bat, idatzi olako karta de presentación dalako bat, hau da, testu naturalak idazteko gaitasuna deko. Zehaztasuna bilaketa sistemetan. Gauza da guk ChatGPT erabiltzen dugun bitartean ChatGPT ikasten joango da. Hau da, gu ezagutuko gaitu, zer galdetzen diogun, zer ez diogun galdetzen. Hau da, eta horri esker kontestu bat sortuko du. Kontestu horri esker, imaginatu guk liburu baten laburpena eskatzen diogula. Egin iezadazu liburu honen laburpen txiki bat, gauza da liburu horren laburpena egiteaz gain, liburu horrekin harremana daukaten beste liburu askoten laburpenak ere egiten joango dela. Gauza zera da, ChatGPT egunero ikasten joaten dela gero eta gehiago. Geu, zeu eta danok ezagutzen gaituen bitartean. Chatbots, lehen aipatu dizuedan chatbot dalakoa, hau da, chatbotak zer egingo du? Erabiltzailearekin, hau da, nigaz, elkarrizketa natural bat, mantendu egingo dau, hori baino ez. Hau da, imaginatu izapide edo tramite burokratiko bat egitera zoazela. Telefonoz deitu eta nik ez dutxu telefono hartuko. Telefonoak nork hartuko dutxu lehen aldiz? Chatbotak. Gero gazteleraz, euskeraz, markatu bat, markatu bi. Tramite guzti hori chatbot dalakoak egingo dau. Beraz gogoratu, mugikorrean ez ezik, chatbotak edonon topa ditzakeguz. Hizkuntza askotan erabilteko aukera ere dozue. Imaginatu, atxarrira zoazela eta olako itxultzaile bat, hiztegi bat behar duzuela. Gauza da, imaginatu, ChatGPT zabaldu eta eskatu idatzi ezazu ingelesez, ez dakit zer egin nahi dudan. Gauza da, zuk adibidez gazteleraz adirazi eta berak momentuan gauza bera hori ingelesez jarriko dizula. Hala ere, gauza asko eta asko egin daitezke. Hau da, egunero egiten ditugun gauzak, adibidez, mezu elektronikoak idatzi iezaiozu ez dakit nori berandu helduko nazela adierazten duen korreo elektronikoa, edo imaginatu, sare sozialetarako gidoiak. Idatzi, TikTokerako gidoia, router baten funtzionamentua azalduz, hau da, ChatGPT aplikazioak gidoia idatziko dit,
eta gero nik zuzenean hartu eta nire TikTokean sartzeko aukera izango dut. Poesia zalentzat idatzi itsasoa gai nagusia duen poema. Momentuan poema pantailan dekot. Frantzian iraultzaren inguruko 500 hitzetako idatzia. Oinarrizko eskolarako matematika proba, hau da irakaskuntza munduan, edo imaginatu olako mugikor bat erosi nahi duzuela. Emaidazu iPhone 13aren analisi zehatza, eta ChatGPT telefonoren analisi zehatza pantailan eskainiko dizua. Hau da, aukera asko dauzkazue. Ofimatika munduan adibidez Excel formulak. Excel formula bat nahi dut, datu multzo baten baliorik altuena lortzeko. Edo tutorialak, ordenagailu baten memoria RAM aldaketa. Momentuan zer sortuko dau? Zeure ordenagailuaren RAM memoria aldatzeko tutoriala, ikasketak. Azaldu iezadazu gravitatea, 5 urte banitu bezala, momentuan azalpen guztiak, edo erosketaren munduan, hasi berrientzat zein tenis raketa erosi. Azken finean aukera asko dauzkazue, beti ere zeuen irudimenaren arabera. Osasuna, imaginatu osasun munduan, depresioa dudan ala ez, nola jakin, berako olako indikadoreak eskainiko dizkizu. Denbora pasa, konta iezadazu gauza divertigarriak, jolas, liburu film, edo iradokizunak, hau da, Big Bang Theory zer deritzozu, emaidazu zeure aburua edo zeure iritzia, interesak edo hobiak, egin ezazu, gaztelaniaz teknologiari buruzko 5 web orriren zerrenda, edo jokoen diseinua, imaginatu joko teknologiko bat biharko behar duzuela, egin ezazu teknologiari buruzko trivial jolasa, eta baita ere, itzultzaile edo hiztegi, tranpantojo hitzak zer adierazten nahi du, azken finean gogoratu beti ere zeuen imaginazioaren edo zeure irudimenaren arabera gauza asko egin ditzakezuela. Hau da, limiterik ez deko aplikazio honek, eta gauza da egunero gero eta gehiago ikasten duela. Hala ere, beti ere gogoratu, arazoak beti ere hor dauz, beti ere kontutan izan behar duzue, hau da, informazioa batzuetan faltsua izan daitekela, izan ere ChatGPT sarean, interneten murgildu egoten da, eta askotan sarean dana ez da dirudiena. Aurreritziak, hau da, sexismoa, arrasakeria, askotan ere aurreritziak sarean hor daudenez ChatGPTek ere iraunarazi egingo ditu. Giza harremanak galdu, gogoratu bai, mugikorra bai, erabili behar dugula, baina baita ere giza harremanak eta emozioak momentuz ez dituela ulertzen. Izan ere, askotan, imaginatu, triste zaudela edotana dalakoa. Momentuz, emozioen zera pendiente dauka ChatGPT dalako aplikazio honek. Kontutan hartzeko gauza gehiago, erabiltzaileen, hau da, zure IP helbidea, direkzion IP, arakatzailea edo nabigatzailea, eta ezarpenen informazioa gordeko duela. Eta momentuz ez dagoela bermatuta Europear Batasuneko, hau da, datuen babesteko erregulamendua. Gauza da, adibide bat jartzearen Italian aplikazioa debekatu egin dute. Izan ere, datuen babespena oraindik pendiente dago, oraindik ez dago oso argi. Beraz, erabili bai, erabili dezakezuen, nik behintzat erabili egin dut, baina gauza guzti horiek kontutan izan behar dituzue erabili baino lehen. Gehien bat,
zeuentzat danean edo imaginatu nerabe edo seme alabek erabiltzen dutenean. Eta pizkat praktikatzen hasteko gogoratu ChatGPT bai ordenagailuan zein tabletean erabili dezakezuela. Mugikorrean erabiltzen baduzue bai Google Play edo App Storeen eskuragai daukazue, bai Android zein iOS erabiltzen baduzue. Bietan eskuragai eta doainik. Instalateko egin behar duzuen gauza bakarra, bai App Store edo Play Storeen sartu, aplikazioa bilatu eta instalatu. Behin hori eta gero zer behar duzue? Posta elektronikoa. Posta elektronikoa jarri eta gero izena eta abizena, zeuen jaiotze data eta ondoren derrigorrezkoa da telefono zenbakia jartzea. Behin hori egin eta gero zeuen mugikorretan SMS bat jasoko duzue. PIN kode galako hori pantailan ipini, continue, eta aplikazioa zeuen mugikorretan instalatuta izango duzue. Gauza da, ChatGPTek mikrofonoa erabiltzen dauela. Azken finean, elkarrizketa bat da, eta elkarrizketa hori sortzeko mikrofonoa beharko dau. Beraz, ChatGPT erabiltzen duzuen lehen aldiz egiten duzuenean, hau da, ChatGPT quiere acceder al micrófono. Emaiozue baietz, permitir. Bestela ez dago modurik. Gero, batzuetan, imaginatu ingelesez dagoela jarrita. Normalean zeuek mezuaz gazteleraz eskiniko dizkizue, hau da, gaztelera erabiliko duzue. Beraz, goiko partean eskumaldian, settings dalako edo konfigurazioa topatuko duzue. Eta horren barruan, language dalakoa. Hor normalean zeuek eta, ChatGPTek gaztelera ulertuko dau. Beraz hor, Spanish hautatu eta aurrera. Momentuz euskeraren zera kosta egiten zaio. Hori egin eta gero, badeko zuen, zeuen mugikorretan, ChatGPT dalako instalazioa, aplikazioa jarrita. Mugikorra edo tableta hartu, ChatGPT zabaldu, eta hor, ikusten duzuen pantaila topatuko duzue. Hor, message, azkenean WhatsAppa erabiltzen baduzue, nahiko antzekoa da pantaila. Beraz, hor, erdiko irudian gezi horiagaz jarri dizuedan ikonoari emon, hor, ikonoari emon, eta orduan ChatGPTek geure abotsa grabatzen hasiko da. Beraz, hor, elkarrizketa hasiko da. Zeuek itxegin. Hau nahi dut, bestea nahi dut, zera nahi dut. Gero, zeuen grabazioari hor stop emon, eta bidali, hor gezia ikusiko duzue bidaltzeko. Hor adibidez, pantailan badeko zue, imaginatu, hazme una carta de presentación. Hori nik nahi dudana. Eskumaldean duzuen geziari emon, ChatGPTek hori jaso egingo du, eta momentuan, zuzenean, zeuen pantailetan, badeko zue olako karta de presentación edo gutuna sortua. Hor pantailan adibidea argi ikus dezakezue. Behin nik olako gutuna eginda daukadanean, badekot gutun hori partekatzeko edo konpartitzeko aukera eta baita ere deskargatzeko nik ero erabili ahal izateko. Azken finean erabilera oso erraza da. WhatsAppa erabiltzen baduzue, gauza berbera da, baina zeuen ama aita edo lagunagaz hitz egin beharrean ChatGPTgaz hitz egingo duzue, zer egiteko, zeozer eskatzeko. Azken finean hori da mamia, eskatu, berak jaso eta erantzuna bueltatu.
Hor adibidez, badeko zuez, adibideak. Imaginatu, explícame como si tuviera 5 años la teoría de la relatividad y por qué fue tan importante para la historia. Nik hori eskatu, eta hor, ChatGPTek, hor ikusten duzuen rollo guztia bueltatu. Edo, soy opositora y para practicar para mi examen necesito mejorar mis conocimientos sobre una ley. ¿Podrías hacer 30 preguntas tipo test sobre la ley 39/2015 de 1 de octubre del procedimiento administrativo tal y cual? ChatGPTek hori jaso eta olako galderak sortuko lituzke eta guk pantailan ikusiko genituzke. Azken finean aukera asko dekoz. Ahora eres corrector ortográfico. Necesito que me analices el siguiente texto y me digas párrafo a párrafo qué errores tiene y cómo mejorarlo. Geuk pantalla párrafoa jarriko genioke eta berak zuzenketak egingo lituzke. Azken finean limiterik ez deko. Quiero que funciones como una agencia de viajes. Tienes que organizar un viaje de 10 días a Japón. Explica qué haremos cada día y el coste aproximado en euros, excluyendo el precio de los vuelos. ChatGPT lanean hasiko litzateke eta erantzuna emango liguke. Hori baino ez da. Tenía un vuelo de Bilbao a Nueva York ayer a las 5 de la tarde. Llegamos 7 horas tarde. Necesito que me indiques cómo puedo reclamar a la aerolínea y que me generes el texto con la reclamación. Geure datuak emango genituzke, geure nana, geure konpainiaren izena, hegaldiaren zenbakia, eta berak geure olako gutuna edo reklamazioa egingo luke, zuzenean hori baino ez. Azken finean gogoratu, baina pentsatzen hasten bazara, ChatGPT gure lana egingo luke, hau da, guk gutxiago pentsatuko genuke hain zuzen ere. Hori da, beraz gogoratu limiterik ez dekola eta aukeran hitz dauzkazuela. Beraz, hor adibidez, quiero que me generes una poesía cuyo tema sea el mar. Azken finean, dana zeure irudimen, adimen edo imaginazioarekin jogatu egingo luke. Honen hasera da, instalatzea eta frogak egitea eta zuek ikusiko duzue zuzenean aplikazio honen funtzionamendua. ChatGPT aukera bat da, baina gogoratu aukera gehiago dauzkazuela, hau da, adimen artifizialean inguruan dauden aplikazio gehiagitan. Nik adibidez, 3 emango dizkizuet. Izan ere, inteligentzia artifizial dalako hau, IA dalako hau, etorkizuna da. Etorkizuna eta ez dakit oraina ere baden. Adibidez, Murph dalakoa. Murph dalako honek zer egingo dau? Murph dalako honek, adibidez, giza ahots errealistak sortuko ditu. Hau da, ahots sintetiko pertsonalizatuak sor ditzake. Imaginatu audioliburu baterako, laguntzaile virtualerako, Murph. Giza ahots errealistak. Hau da, ahotsa bai, ahotsa hor dau, baina ahotsak aplikazioak sortu dau. Hau da, inteligentzia artifizialak sortutako ahotsa. Lumen 5. Lumen 5 honek zer egingo dau? Bideoak. Bideoak sortuko dizkigu Lumen 5 dalako honek. Hau da, imaginatu sare sozialetarako bideoak prestatzen dituzuela. Aplikazio honen bidez, bideoak sortuko dituzue. Beti ere, adimen artifizialean oinarrituz. Eta DALL-E 2 dalako honek zer sortuko ditu? Lehen ahotsak, gero bideoak.
dal ibik zer sortuko ditu irudiak. Hau da, guk irudi bat deskribatuko diogu, hau da, hau nahi irudian, hau eta hau nahi dugu. Eta inteligentzia artifizialari da esker, irudia sortuko digu. Beraz, ahotsak, bideoak eta irudiak sortu nahi badituzu ere, aplikazioak ere badauzkazue. Laburbilduz, inteligentzia artifizial, IA dalako hau, chatbot, algoritmo, ChatGPT, hau da, gaur egun, inteligentzia artifizialaren inguruan dauden aplikazio asko eta asko dauzkazue eskuragai. Zalantza bateko zue, instalatu ezazu adibidez ChatGPT eta probatu, gustoko ez baduzue kendu, baina onena da aplikazioa ezagutzea. Izan ere, nahiko bitxiak eta azken finean lagungarriak bai dira. Gogoratu elkarrizketak mantenduko dituzue, baina lagunarekin izan beharrean tramankuluagaz. Azkenean, zeuek eskatu, ChatGPTek ulertu eta zeuei erantzuna emango dizue. Mila esker hor egoteagatik, gaurkoan ChatGPTri buruz hitz egin dugu, gogoratu ostegunean, honi buruz ere hitz egingo dugula, baina gazteleraz. Gogoratu, sare sozialetan gaudela, beraz gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazuela. Mila esker, egun ona izan dezazuela eta laster arte, agur!